Errenteriako udalak plan estrategiko berriaren nondik norakoak aurkeztu zituen larunbatean. Lepo bete zen merkatu zara aurkezpen ekitaldian. Herritar eta eragile ezberdinez gain, Eusko Jaurlaritzako ordezkariak, Gipuzkoako aldundikoak eta inguruko udalerritakoak ere bertaratu ziren, errenteria eraldatuko duen ildo estrategikoaren ardatz nagusiak ezagutzeko asmoz. Ondo, bide honetik doala iritzen zait. Edozein herrik aurrera egin behar badu, eraldatu beharra dauka, eta bestela atzean gelditzen gea. Orduan plan estrategikoa derrigorrezkoa dira, eta horiek alkateak jaunak esan duen bezala, egin behar dira. Ez bakarrik paperean jarri, baizik herritar guztiok egin behar dugu. Errenteriaren plan estrategikoak 2025. Urtea du jomuga. Ondo bidean, eraldaketaren emaitza guztiak antzemango dira ordurako. Herriaren egoera larria atzean utziko duen prozesu solidario, aktibo, kohesinatu eta integratzailea izango da. Kultura, sormena eta ikaskuntza bultzatuko dituena, eta pertsonak ardatz izango dituen ekonomia eredu berri bat sustatuko duena. Hiru ardatz nagusi nabarmendu zituen Julen Mendoza alkateak eraldaketaren elementu goren gisa. Babes soziala edo gizartearen babesa, ekonomia sortzailea eta hiriaren erakargarritasuna bultzatzea. Ekonomia kreatiboaren bidean, hau da, herri industrializatua izatetik pasako gara zerbitzuen herri bat izatea, baina benetako zerbitzuen herri bat izatera momentu honetan ez duguna. Eta bestetik ere erakargarria den herri bat lortuko dugu. Inguruko espazioak rekuperatuko ditu, bai kasko historikoa dena, edo baita ere ingurune naturalak direnak, edo Oiartzun ibaia bera ere gure herriaren bihotza dena. Errenteria izan dedila ispilu, bere inguruarekiko ez, bai jende normalak aldezakela ez, gauz potenteak egitea ez. Herrian kultur ekintzaile asko daudela, baina agian beraien arteko erlazioak batzutan galdu egiten dira, eta nik uste kultura sormen aldetik ikusten bada, eta kulturako arlo desberdinak bide batean eta zentzu berdinean lan egiten badute hor, sormen batez ere, eta kreazio alde danek lana egiten badugu, hor badagoela bide argi eta ospetsu bat, ezta? Urtebete iraundu 2025 plan estrategikoaren prozesu parte hartzaileak. 278 herritarrek hartu dute parte egindako 54 bileretan. Bertatik eratorri dira hain zuzen plan estrategikoaren ildo nagusiak. Proiektu politiko bat baino gehiago, herri proiektua izaten ari da beraz. Edozein prozesu eraldatzaile herritarrekin eman behar da. Ez dago prozesu eraldatzailerik herritarren parte hartzerik gabe. Eta nik uste hori oso importante da. Herritarren parte hartze hori egotea. Hausnarketa prozesuak berak oso emaitza honak eman dizkigu alde hortatik, parte hartzaile asko izan ditugu, sektore guztietakoak, sentimendu, identitario, ideologia eta mota guztietakoak izan ditu, eta horrek du balio izugarri bat. Azkenean guztiok batera proiektu sinisten dugun proiektu batean aurrera egitea. Gure begirada pertsonengan jartze baldin badugu, beti komune izango dana proiektu hauetan izango da pertsona. Eta pertsonak azken finean gauza bat argi eduki behar du. Eta da, zoriontasuna koherentziak ematen duela. Zu koherente izan behar zara, sentitu, pentsatu eta egiten duzunaren artean. Hiriaren prozesu eraldatzailearen hasiera besterik ezen izan larunbatekoa. Ilusio bat, amets bat. Herritarren lan eta parte hartzearekin 2025. Urtean errealitate bihurtu daiteken nahia. Ilusio oso importantea da, ilusio hori gabe ezin da ezerrez egin. Nik uste dut proiektua plan hau oso ausarta dela, ausardia oso importantea aurrera atera alizateko, eta bi elementu horiekin ez dago frakasatzeko arriskorik. Jendea ilusionatzeko, jendea barneratzeko gauzak aldatu daitezkela eta aldatuko ditugula.